Eta bat ere erresa, lagunak. A ber, ea, patata esaten, patata. Patata. Oire gaizki. A ber, inglesak esateu, cheese. Ope. Zdakit, frantsesez nola esateu, A ber, auxi. Obe. Ez dakit nola iteu, baina beti dotore ataltzeko hemen teknika berezia behar dia, Ai, ez dira batera erresak modelo lanak. A ber, tipula odolki, Gernikako piperrakin. Hobeto, baina, bate ondo ez, Goendikan asko betu biharretza. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Eluska Leibar, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Oso ondo. Bai. Puri-purian zabiltza, ez da? Bai, bueno, Bartzelonan, bino etxea buelta bakizu beti ondo. Ta gaina sukaldatzeko eta jateko balin badago. Sukaldatzeko prest? Bai. Abil jasea, ondo mondatuko gea? Bueno, zure alboan ondo. Bueno, bakit Barzantzako lan egiten dezula. Bai, indut. Baita ere ibilizea MotoGPen, ez da? Bai, atekia mantentzen. Eta bai, kantarin batekin bai, abeslari famatun batekin bai ibilizea, ez da? Bai. Zein da kantari hori? Bueno... O desberdinekin ibilizea? Desberdinekin, bai. Atzian figurante bezala, bai. Eta figurante bezala, o baloiakin ibili bertzean, motorrak jakin behar dezubilten? Ez. Zorionez, ez. Irudiakin nahiko, ze... Irudiakin. Bai. Ba, hemen naiz ni selfie batin nahian, da ez nekin Espainiak nola jarri, ez patata esan, zein da zure trukoa? Bertzunean nik erakutsiko, beti begira da. Bai, sekretua beti begira, ze azkenean begiradakin gauza asko zaten jugu. Hola. Ez, serioak begia jarri da. Gaina ateratzen da, ibili naiz, baina. Bueno, nik erakutsiko izu zukaldien pixkat akitena, eta zuke erakutsi nahi selfiear bat atatzeko ados. Vale, trato hecho. Bueno, adi lagunak, ehundoko saioa datorreta. Bueno, lagunak eta Eluska, garatuko izuet pausuz, nondik noa biliko gehan, horburu hauek, kardokin, eta gero nasketa bat hor foak txokin ingo dugu, gainetik aberazteko. Eta ingo duguna, lehen da biziko eta behin, hemen dazkaon horburuak garbitu, kardo garbitu, eta egosi. Vale. Behin egosita da honian, gero behin ingo dugu, baratzuriakin salteatu, eta izangoa gaurko plateran oinarria. Vale. Baina ingo dugu aberazteko, hemen dekau tipulina, sagarra, irugilarra, intxaurrak, mazpaxak, eta hor ardo gozua dakau. Eta hor geho foa. Ingo deuna da tipulina goxatu lapikuan, bertara irugilarra pusketetan bota, gero sagar pusketak, frutu lehorrak, ardua botako jo, eta hoi murrizten danean, ingo deuna da foa pusketak botako ditu bertan salteatu, eta igual balagako dugu osoikan, plantxan markatu, eta plateran gainen jartzeko bukaeran piperra hutsa eta gatza potoloak. Ados? Irudionak, ja. Irudiona, oida. Irudilla, neria, bueno, zuere errezeta bai, irudilla ona zuria. Bueno, lanen jarriko beha. Eta lanen jartzeko behitu, nik hor buru garbituko ditut. Eta kardo garbitukoet, eta beste alde tipulina martxan jarri behar dugu. Orduan, sustarra eta zutoinak endu, lehendabiziko geruza eta lauki txikitanin. Vale. Ados? Eosin kezka galdetu, bale? Nik galdera asko ingozkizu dela. Bueno, kontatu, badakit, Bartzelonan bizitzen ontzea. Bai. Eta Bartzelona futbol taldean emakumean irudia izan zea, ez da? Bai, hasieran aurreko urtean izan nintzen moda linea bat ateazun Bartzelona, eta lehenengo izan nintzen hango irudi. Genitu nola moda estiloko argazkiak, eta urrengo urtean izanaz Barça femenino ekipazioko irudia. Bikain, eta nola da holako talde haundi batekin lan egitea, eta nola izan zen? Nola izan zen dei hori, nola casting bat pasara izan zen duen, edo... Lehenengoan enun espero egitan Barcelona osa horren garrantzitsua izango zela lana. Gero area jo nintzenean, mobilak enduziaten hasieran, eta izan zeko, pues egitan serioa dau, ez mobilak entzeko. Eta santzaten ezintzu ez zerrigo Instagramea gukigo arte. Bueno, vale.
Eta geho jende pila zegoen argazki sesioan, oza, normalian izaten gara argazkilariak, estilista, makilladora, eta ni. Eta hortan, pues, zeon ekipo guztia, manager ekipo guztia. Eta nola izan zen, adibidez, deitu, probain, da segituan aurrea? Lehenengoan deia direktua izan zen, eta santzaten zuri nahi dizute, eta nik, bale. Eta bigarrengoan santzaten, handikapa hundia da, zezu aurreko urtean, ateaza Bartzelonako kanpaina egiten, bai modana izan zela, nino handikap bat da, eta zanun, bueno, enaute deituko nire koina. Eta justo ostiral batean deitu zeaten, eta santzaten astelenean, inbertzu. Eta izan zen, como, hostia, por fin, la vida me sonríe. Ona. Bai. Eta nola, molt bé, eta hola ibili zinean, Oida, bai, eta no. gaina denak a tope con el Barça, Dani, bai, no veas. Ondo. Eta zure irudia, nun erabili zuten? Camp Nouen, oza, hoi izan zela... Camp Nou zelaian barruan, eta kanpon eta... Bai, Camp Nouen dakate botiga, o denda zona hoi, eta sartzen zinen, eta lehenengo gauzan ere hartegia zeon, eta gero... Museoan hor da honare bai? Hoi da, horko zean. Ze polita da, neon da naho, Gaina aurten egon nintzen, bai. Pues bitu, horre hongo nintzen nik, hortzikan. Eta gero denda guztitan, eta bai politxa izan zela... Lehenengo kanpaina modana atea zenean, zere nere anaia Peru justo bisitan torri zen Bartzelonara. Eta nik enekin noiz ateatzen zen, eta bi aliziaten mensajia jatea da. Eta junginen paseo de graziara buelta bat matea. Eta erraldoian. Eta handen dan, eta oso emozionante izan zen batez ere hoi anaiangatik anaiakin euten, pues... Eta ze izan zen, sesio bat eta hor gelditu zen, badakit beste behin bai deitu zizuela, ez da? Bai, eta gero baitare, pues, azkenean, pues, hor kontaktuan bidez, eta ja pizka mundioan sartzen eta geho ja hortikan aurrea, pues, bai sprinterretikan deitu ziaten, bai egia da olako lanak iten txuzunean, azkenean reperkusioa mateizula, eta pizkat gehiago irikitzen da. Ikusita eta zatikan, egia esan modelo lanak emateko oso polita diala, baina bere alde gorra bazka ez da, azkenean casting mordo bat, ezesko mordo bat, ez da erresa aurritia honi, ez da? Bai, eta frustrazio asko, geho gaina autoestima bastante ona euki bertzu, ze konturatu bertzu, azkenean igual, pues aktorian munduan eta bezala da, ez da, zuk faio badakazula, etza perfiloi, o igual 2 centimetro gehiago berdutxuzte hilean, eta ez hartu pertsonalki. Bino, alare, supergorra egiten da, ez. Bai. Getxea horren deika, aita, naute hartu. Bai, karo. Eta horra dididez, ja han bizi zinean, Bartzelonan bizita gertatu zen hau, o honen harira juntzen Bai, Bartzelonan bizitzen, bai. Kostatu zian Bartzelonara juteko erabaki hoi hartzia. Junitzen, eta izan dira 2 urte gora bera hondiakin, minio ja etxea buelta. Bai, ja bueltatuko zea. Bai. Eta zeratik anentzatezu gora bera. Ni Bartzelonan bizi izan nintzen urte bete. Baina hori bai, modelo lanak egiten tokatu ditzen. Gozo gintza egiten egon nintzen. Eskriba ezagutzen dezu pasteleria, Gran Bian dago, eta Ramblasen ere badaka, Eta hain nintzen egiten dituzte pastel erraldoiak eta gauza egarrak. Baina, bueno, modeloako etxen kontratatu. Eta ebiltzen nintzen, selfie egiten da. Da, zehatzen ez, minaitzen atea. Eta, zezan behar nizun. Zergatik etxea huelta, ja hiriburuotaz nekatu zea edo zergertu da? Bai, geho gaina karrera inun aurrezkuntzana eta hor katalana eskatzen dute, men euskera bezala orduan. Nazia horren beste dañoko implikatzen, bai. Eta zergatik, guain hortan hasi berzea lanian, modelo bezala zaila dago bizita horreteatzea? Modelo bezala ateatzen badazai zerbait, bai jungo nazela hegazkinez, o autobusez, o kotxez berten bezala. Bino bai aitan etxea, bai. Aitan etxea, eta bai, lanpostu finko bat, eta bentsat hor lasai bizi, ez da? Zean azkenian egonaz 2 urte hauetan... Bota horiek honian, bezala. Bai? Bai, aldez nian. Bale. Han 2 urte ontzean... Modelo bezala lanian, minio ez modelo bezala bakarra. Baitare honaz hostes bezala, sutoren... Nazu harrapatzeko honekin harrapatu, betu, honekin harrapatu eta bota. Horrela. Esan dezu, ontzeale bai, hostuna bezala? Hostes. Ez da diskotekan atian, pues jendia maiak tazeatzen, eta geho baitare dependienta bezala. Ustezu hostes, ez que nahi beti hitzoiekin harrapatzen nian beti... Bai, bakizu, inglesez dena politiago getzen da. Hostuna, erra, Joseba, oso ondo. Bale, eta hori ere bukatu da, orduan edo zer? Bai, hori baitare, jazta.
Nuevo capítulo. Nuevo capítulo, ondo. Eta nola moldatzen zinean? Zu agentzia batekin egiten zenun lana edo nola topatzen zizuen? Bai, ni agentzia banakan representatzen ziana, justo gaina Basia Bartzelonan zakana, baina hain Madrideko batea junaz. Bai. Vale. Eta nola izan de hasiera hori? Nola sartzea agentzi batean, sartu nahi dunak? Nola inberdia agentzi zuri hartzen dizu, o zuk kurrikunola ematen dizu, o nola dikoa? Baina alare zuk presentazioa eman bertzu, zure argazkia presentatu bertuzu, baitare horra zaldu bertzu, beltzez jantzia, normalian eraman bertugun kamisetakinta, eta behai esate izute baietz edo ezetz. Kuadratzen zuen de bai agentzian edo ez. Ja. Eta hor, segun ze agentzikin da, segun ze indarra ematen dezun, bai, bidian mutxagoak izango dira askotan, ez da? Bai. Eta beti izan dira argazki zazioak edo pasarelak edo beste modako, ez dakit, bide desberdinak gaude, ez da? Bai, pasarela ini izan dut, minon hau ezer gustatzen. Ez, Ezer, argazkiak me encantan. Bai, Pasarela... Asko impresionatzen dut. Nik gehiago ikusten naiz pasarela batean ez txantxetan naiz. Beko gorra izan behar dure bai pasarela nibiltzia ez da? Bai. Baina probatu ezu, eta? Bai. Eta izu gustatu? Ezer gustatzen, ezer, bai. Bueno. Hemen txe, itzein da itzein, eta lehendabiziko urratza eman dugu, Tipulina goxatzen jarri dugu, ondo gorritzen danean sartuko dugu irugilarra, eta gainuntzeko osagaiak, eta baitaren, bai horburua eta kardua, egosten jarri du, garrantzitsua da ukentzia kardoi. Zeratikan, eta ere bai horburu ikusezu ostopiak endu izkiola, zeratikan, dia bi barazkin egukuak, eta deakae fibra asko. Eta fibra horiekero hauan, ez dia bate eroso. Oida, tirita egiten, oida. Bueno, eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gehan, bitartian, hau egosten dan bitartian, eta hau gozatzen dan bitartian, zehazki jungo geha behazainea, kaxolara, eta ningo deu kardua, baino ikusiko zue. Truko eharra mango egu txuri mantentzeko, gozen ikastea. Ei, kaixo guztioi. Bueno, Iker Markinez nauzue. Behasainen gaude eta kaxolan. Ni bertako sugaldaria eta gaurkoan ikasi behar dugu egiten errezeta osasuntsu bat. Jakin nahi nola, etorri nirekin. Bueno, eta gaurkoan, ikusten dezute. Osagaiak gutxi errezeta, ze izango ote da. Errezeta osagai hauekin zaila. Baina badauken nik hemen sorpresatxo bat zui erakusteko. Begira! Hauxe da gaurko errezetaren erregea. Da kardoa, Nafarroako kardoa. Nik uste dut denok ezagutzen dezutela kardoa, baina askok igual potean bakarrik. Beraz, lehen aldiz ikusi dezuten antzako, hauxe da kardo bat. Eta honekin gaurkoan errezeta eder bat egingo dugu. Kardoa urdaiazpikoarekin. Eta horretarako erabiliko ditugun osagaiak, nola ez kardoa, urdaiazpikoa olioa eta irin pixka bat. Esan beharra dago, kardoarekin hasten garenean lehen osagaia eta garrantzitsuena dela pazientzia. Eta pazientzia badugunez, hasiko gara lehen pauso garrantzitsua dela gure kardoa dituen kanpoko aldeko hosto guztiak kendu eta bakarrik muinarekin geratuko gara. Horretarako laman baten laguntzaz, puntak kendu, gure ipurdi aldea edo taioa ere moztuko dugu, eta jungo gara kardo guztia horriz horri askatzen, kapak kentzen. Eta oraintxe ditugu gure karduaren penka. Eta baina hasten garena da beste pauso garrantzitsu bat karduaren prestaketan, dela ariak kentzea. Ariak kentzeko, laban aldatu eta laban txikiago bat hartuko dugu, penka bakoitza erditik moztu vertikalean, eta jungo gara horriak kentzen, ikusten den bezala, banan, gero oso desatxegina egiten zaigulako ebrak edo dituen ariak jateko garaian hauan aurkitzea. Beraz, lanketa hau oso garrantzitsua da. Zer gertatzen da, lanketa hau egiten denean, askotan gure kardoa oksidatu edo ilundu egiten dela. Eta hortan dago gure lehenengo trukoa edo sekretua. Hau egiten dugun heinean, joango gara bol edo erretilu batetara botako ditugu, baino, erretiluetan ez da bakarrik ura egongo. Ura eta irina egongo da. Eta nasketa horri blanketa deitzen zaio. Eta hor, lasai. Hortxe utziko ditugu bai garbitzen eta baita ere blanketak uzten duen txuritasun hori erabat mantentzen. Eta pauso ez baldin badezute egiten, geratuko zaizue kardoa askoz ere ilunago.
Orain egosketarako prestatuko dugu gure kardoa. Horretarako lapiko batean, ur hotza jarri, bertara 3 bat goilarakada irin botako diogu, berriz ere blanketa bat sortuz. Guztia ongi nahastu eta ura irakitzen hasten denean gure kardoa bertara botako dugu. Momentu honetan gatz pitxin bat bota eta irakitzen edukiko dugu gutxi goraera 40 bat minutuz. Bueno, ikusten duzute errezeta zaila ez dela, baino denbora bat ematen digu. Azkenean hasi eta bukatu arte ordu terdi bat edo emango digu gure kardoa prestatzea. Baina honek ematen duen satisfazioa ere handia da, kardoaren tamainoko satisfazioa ematen digu, eta ez duenantzako denbora hori ateatzeko badaude alternatibak, potea edo tarroa, eta guk kasolan adibidez, kardoa horrela presentatzen dugu, gaur egin dugun modu berdinean, gaina pastorizazio oso basuan egiten dugu, beraz melosia guzti hori mantendu egiten da, eta azken pausoa bakarrik egitea ez zen geratuko. Baina nik denai animatuko nizeke kardoa bere horretan prestatzea. Bueno, eta azken pausoa beti errexena izaten da. Hau gure kardoa, ja prestatuta duguen hau, azkenen poteko baten berdina izango litzatekelako azken pausoaren zain, eta bueno, lehenik urdaiazpikoa tako txikietan moztuko dugu, ondoren urdaiazpikoa lapiko batean ipini olio txorrotada batekin, guztia xigortzen hasten denean ez dugu irinik botako, baizik eta gu badugu ja saltsa lodi bat planketa horrek lortu duen salda hori aprobetxatuko dugulako. Beraz, urdaiazpikoa xigortzen denean, gure kardoa bolkete moduan botako dugu zartagi edo lapikora. Eta guztia, 5-10 minutuz zapore guztiak nahastu daitezen eduki ondoren, zerbitzatzeko prest edukiko dugu. Bueno, Joseba eta konpainia, gaurko plater ederrau ja egin dugu. Kardoa, itzela benetan, pazientzia handia eskatzen du, baina hori ere ekidin nahi badezute, badakizute non gauden. Behasainen, kasolan, etorri, probatu eta gozatu. Venga, agur! Haupa, Iker, jauna, kardo handi jogoa ezin nuen jarri megainen, ez da? Ai, ama. Bueno, irekin beti ikasten, egia esan trukito eman dek txuri mantentzeko, eta gero ze gauza simple eta errain deken. Eta gero esan du, eakutsi dugu garbitzen, baina ez du nahi garbiture prestauta bazka saltzeko. Haupa, eta gora beha zain, betikua. Gurian jarraitzeko, betu, hau pixka jetxingo ezua. Vale. Haure irekiten hasi da, baina pixka jetxikoet, borborian gehiagi esazteko. Eta inbiar deuna da, betu, sagarra, zurituko zu, eta zuri gaiokin hobeto? Bai, mesedez. Venga, zuri gaio emango ezot, ondo zuritu, gero erretik moztu, bihotzak endu, eta lauki txikitan ingo zu, bale? Bale. Eta nik ingotena da, 3 jarra ere bai txiki-txiki, eta hola ja botako deu tipulinan gainia. Bueno, leheno esan deun bezala, baitare indituzu modelo lanak musikeruekin, ez da? Rihannaekin, ez da? Bai, Rihannan markantzako, bai. Eta ze tokatu zaizu itia hor? Hoi bombazo bat izan zen, ze azkeneko gauza espero nuna da, Rihanna bezalako marka batek, pues nei bere irudi bezala hartzia, ze, wow, da, como... Eta, baina zuzinean bere irudi bakarra, ozen bazen dute, no? Gehiago gea, azkenean iten dute, pues, Espainiatik 5 hartzen txuzte irudi bezala, Frantziatik beste 5, pues, pizkatola, merkatura pizkat gehiago sartzeko sare sozialen bitartez. Eta ordan iten digutena da, pues, hilabetero, 2 lentzeria eman, eta gehu kiten txugu argazkiak eta sare sozialeta igo. Vale, eta gero argazki horiek ateatzeare bai, leku berezita taula junbiarkoa, ez da? Bueno! Zure kontu inbiar dezu, bialtzen zu etxeta zure Nere harira? kontura da, bai. Eta argazki profesional horiek ateatzeko, pentsatzen dute biharka da kamara, o telefonekin? Bueno, anekdota hola bastante txut, ez? Bota. Pues adibidez, udaran abuztua zen, eta klaro, abuztuan mundu guztia oporretan, eta nizaten nion lehen guztina Rocio, argazkiak inbertiu eta ezaki nola, ezaki ze estampa, ezaki ze eta santzian. Bueno, pues igual hoi hartzunetik aningo dugu, ez? Tani, ostra, pues elizatzean, eta urtxe ingenitun elizatzean, argazkipariak erkiatezien. Eta listo, Bai. Eta geho jartzungo minetan, badakatina. Min hoi gaina argazkilari profesional batekin. Bueno, videografoa, itor bere zertuak. Eta zuk hartu berzu, behai bialtzen dizure behai argazkilaria, o nola mondatzen zate? Ez, ni jutena zorritze iten jendeari, hola, nahizu, iten txugu argazkiak, ez? Pues pizkatola, kolaborazio moduan, bai. Eta orduan, baino, adibidez,
nun ateatzea? Bere sare sozialeta igotzen du. Bai, eta kriston reperkusio eukitzen du batez ere sare sozialean. Ni hasi nintzenean milioi bat bisita eukitzen ditu nola perfilian, Instagramen, bai. Eta zure perfila ere bai aberaztuko du, ez da? Bai, hoi da, eta geure bai kalitatea ere bai igotzen du beste kolaborazioetako baita ere, bai. Eta lehen esan dezur, musikero gehiekin, o musika talde gehiekin indituzula lanak, ez da? Bai, bueno, minio atzetik, hoi da, bai. Ondo. Eta, gero, MotoGP nere bai, nolatan sartu zinan horrea? Pues MotoGP izan zen agentzia baten barrenean oz italiarra dela eta beak eramaten du pixkat ondako irudiak. Eta esan ziana, ¿estás libre? Tani, pues sí, eta pues mira, si quieres tenemos este trabajo, Tani, obviamente sí, o sea, todo que sí. Gaina holak esperientzia bat, eta bai hortxe honintzen asteburu guztia. Eta zeo junbertzian, gan premio hietako matena junberri izan zen nun eta anibili, o no? Honintzen Montbelon. Vale, bueno, Katalunian. Hoi da, zean, bai. Eta hor zein behar izan zen, oza, naneon, eventoan, eta... Oza, daen gauzaik erresenetakoa da, ze... Egun bertzu akto de presencia horra terkia eukitzen, egila da pia nekatzen dula 20 minuto olea botia terkiakin. Ondako paragurak ezaten diana horra terkiak eukitzen. Horrekin, gehiago ez, eta gehiago egunia guztian zehar, pues hor bueltaka. Mekanikoa galdetzen, y esto pa que sirve, y esto no sé qué. Eta gutxi gehiago, bai. Ondo. Ba, nire arrebak intzun, behitu, gran premiotan, nire arrebak, ez modelo, beha sant elementrika. Vale. Beak ingenieritza ikasi zuen, eta aitak sekan talde bat Moto 2-en, MotoGP-en ez, Moto 2-en. Eta arreba ibili izan telemetria eramaten Moto hoiena. Vale. Eta telemetria da, kalkulatzen dutena, motorraik segertatu zaion, nola endun, nola frenatu duen, ze desgazte azkaen, eta beha zaren ingeniera. Eta ingenieritzako lanak egiten zituen, bertan. Et ingeniera telemetrika ditzen dela. Eta, ez altezun, kiston jendia, ze hona, guain zoaz Alemanira, guain Australia, guain Ameriketan, baina esatezun. Baina eske jute gea eta zirkuituan barruan gaude preso. Eske ez dute zer. Bai, zirkuitu barruan egon, da venga, handikan etxea. Tage batean, bai, gehien ez afaldu igandian kanpuan, eta gutxi gehiago. Eta orduan ez dizue deitu berriro besten batea juteko? Bai, aurten berriz, mendikan 2 hilabeteta egongo dena Bartzelonan de bai Montbelon iteko. Ekipo berdinakin. Bikain. Hondakin orduan, ez da? Oida, Honda Castrol. Honda Castrol, eta hori baino GP, ez da? Bai, MotoGP, bai. Moto bilane bai atea izanaz, egun berdinean, bai. Ondo, sados. Hor beru eitego, bintzat aterkia dakazu ez, da? Bintzat aterkia dakazu, guzketik babesteko, baina lurretik bai hankak. Okerrenak hankak dira, bai. Herri teizkizu, oza, bai. Horregatik anjutenga plataformakin normalian takoiakin. Illa ja peatuta gelditzezea, no? Como aterkia atazeakin, bai. Ona. Bueno, hemen, hau badijoa, irugia horretak tipulinea, eta hori lasai txikitu, pixka goxatzean ian irugiarra, ordun botako dio. Nik hemen batzu ja txikitukoet, gio, ja, salteatzeko hemen egostean nian. Hauek, behitu, ez due gehiagi demoa behar, baino berri izateko egosteko, Konturatuko hemen, sartzen deunean barroa, sartzen deuna adidez hemen barroa, altza eta behar horitzean nian, iaia egosita da, behitu, Batzaio gehiagi falta, badijo hau. Bueno, guendik han bai. Sartzen zunean, atea eta behar itxanean, egosita daula. Bueno, eta zer gauza gehiago inditu. Pentsatzen da azkenean modelo lanak, ozenbat gauzeta aurkeztu, ezezkoa jaso, gogorra izan behar du hori, ez da? Aurkeztu eta ezezkoa pila batetan. Osa, pila bat. Iai egunero izkizu kastina korreoa. Gaur egun COVID eta gehore bai, pizkat mundua pizkat aldatu da. Ze leheno zen igual kastin presenziala haitia, eta oain eskatzei zute self-tap. Dela, pues, etxian grabatzen. Self-tap, a ver, zer da hori zehazki, a ver, kontau. Etxian grabatzen zea, pues, igual aktina eskatzei zute, eta, claro, aktinan eba kristen imaginazio eukertu, ze batzutan da, como, montada a caballo, ¿y qué hago? ¿Me cojo una escoba y hago como que esto? No sé, bai. Muna, eta adibidez, baten batekako bereziain izan dezula eta ez dezula lortu edo, hor gogokin gelditu zehala sartzeko? Pues, bitu, pasazian Balenciagako serian. Vale. Balenciagako serian ni modelo bat nintzen, eta justo COVID atorri zen. Eta nahi eguzkia hartzea pia gustatzen hau, pero pia bat. Osa, eguzkia duen guztitan, ni eguzkia azpia naz.
Eta zapustu nintzitaizun hori. Claro, jo nintzenean, esan zeaten, oso morena zaude. Benetan, morena egi. Eta garaioietan horren morena etzien modeloa, eta ni negar batean etxea. Benetan? Bai, Osea, baiezkoa eman, area jun. Baiezkoa Eta zu kolore hartu eta area jun da. Eta ni hor negrita, ez. Gatxiz la mar, Bai. Bai, abeitu, hemen egon zangoen dela esasko modelo bat, mutikoa. Bai. Eta beha zangaina rubitua, txuritia, olakizton irribarre poleiakin. Eta esate zion, beti itzaletik ibili behartzula. Agentzi batekin lanian zion, da bere itxura bat esan, gainen nola rubitua zan da begi urdina, esatezun, ez hartzeko kolorikan. Txurila gustatzen zitzakoela. Bai. Eta hor aldeantzizkoak egongo, batzuk igual koloren bila goten dira, segun zertako, ez da? Adibidez, hilia baitare, oza, segun ze agentzean sartzen zean, hilia moztua bali makazu, hilia hola euki bertzu, agentziakin mozten zuen arte. Ja. Zure irudia azkenean, zure irudia azkenean hirugarren pertsona bat eta pasatzen du baitare. Ez da zuria bakarra, ezin zuz esnatuta esan, gaur flekioa moztuko na, ez. Bueno, hori ere gauza, ez da erreza izan behar, ez da? Ez. Igual aldatu nahi zu, ja etzia hain eroso sentitzen, eta esan dezu, venga, aldatu nahi, ez, aguanta. Bai. Gatxila, mar. Bueno, eta guain esan dezu, Euskal Herria etorri zehala, eta jarraitzen dezu Madrideko agentziakin, edo hemen Euskal Herrire baino norbait topatu dezu, edo nola moldatzen zera? Ez, hemen Euskal Herrikoak ez dutola lanikanin, Madridekoaken jarraituko dut. Eta nola guain ja lana fijoa utzi induten, pues azkenian oportunidade gehiago, aukera gehiago dakare bai muitzeko. Ja, ateako dia, ez da? Bai, espero dugu. Eta ikasketak eta hori bukatu, ja magisteritza indezu, eta ja hortan ere... Bai, bukatu nun. Hoi da, faltan hauna da ze bat euskerako titulua. Bai. Bueno, txerrek itxarraka, esaten bezala. Hoi da, hoi hartzungoa izaten ateko dut. Ateako zu, seguru baiet. Hemen ingotena batzu ja hemen jarri. Gio ja, salteatzeko barazkik. Bueno, eta elikadura aldetikan, koloria badaki zaitze zehala. Vale, elikadura aldetikan, kirola, ni pentsatzen kirola pila bat. Preste, onberko zea, ez da? Bai, kirola pila bat. Eta geojan baitare bastante sanita, bai. Anaia eta aita buruko minak intxut, beti gatza gabe sukaldatzen, beti hola sanito, bai. Eta zerretan pekatu gehien tendezu eta zertan zaitu bertzea ez dakit. Udaran eguzki jartzen hartzen zenean gero helatua gustatuko zaizu hartzea, ezin hartu, bestia. Ni txokolateak indakatak. Txokolatia. Ni txokolatea, nera. Eta ezin dezu nahi ainagan orduan. Izkutuan ebitzen. Izkutuan ez darez. Zeratik, horren jorren ez dizu, kontrolatzen, ez da? Berez bai, zuk zentimetro batzuk txuzu, eta goi mantendu. Eta hor barruen sartu behartzea. Claro, bai. Bai, hilean nahi bota ingozien, ja biribiltzen naiz, eta kopeta onditzen bai, eta venga, esango zen gai, Joseba. Zeiza beste no baitea, me katxila, mar. Bueno, hemen... Listo da kasu, oso ondo. Bueno, nahi kondo, oso ondo. Bueno, hemen, esan deun bezala, gio ja salteatzeko batzu ja hor dakau. Hemen, Sagarra, Irugilarra eta Tipulina martxan. Jungo gea, Amai estudioa, eta esango igue, diseinatzen deunean gure sukaldetxien eta zeak atzititugun. Urrengoan eziteko. Zehoz egingo dugu akatzen bat, dan perfecto ezin gehi izan baino, asko ikasten dugu Amaiakin beti, oazen bertara. Kaixo Joseba, ezautzen austeria, Amaia naiz, Amaia estudioko barne diseinatzaile eta gaur kontan ikusiko jau 5 akats ohikonak sukaldeko diseinu egiakun. Sukaldi etxeko toki konplexunetako bat da diseinatzeko orduen. Lehenengo akatsetako bat beti izateana da, jende asko etortzat sukaldi diseinatzen hasteakun, pentsatzen aztaren lehenengo gauzie, ze kolore nahi duen sukaldia. Eta hori zen berko luke, atzenengo gauzetakoat. Estilu eta koloriek izango ie, bigarrengo puntun lagako joan gauzek, beti izango ie oso importantiek, baina ez geha hasiko pentsatzen sukaldi nahetan urdine, txurixe, oberdie. Pentsatzen hasiko nahizena da, ze berdetan benetan sukaldia. Bigarrengo akatsa izango litzekena da, askotan ez deula pentsatzen nola bizi nahi duen sukaldi, Sukaldin ingurun dazkedun gauzeanakin, nola ingo jeun erosketak, aztin behin jungo gehan, egunerokotasun baten ingo jeun, oigin behineko erosketak ingo jeun. Horrek, almazenamentu egira ingo xo, o elektrogailu irai gero ikusiko duen bezala. Gero baitare,
Zema pertsonai bihiko gehan sukaldatzen batea. Ba, sukaldien jende asko bihiko gehan batea, obanaka sukaldauko deun, fregatzen da sukaldatzen batea onbergean, flujuek nola iki nahi diteun, ba, zemat laguntzaieko txeun, etxeko txikiseke parte hartuko ben, azkenik gauze asko die sukaldeko inguruen mogite izenak eta jende asko ebilaike horratiken oso importanteana da aurretiken pentsatzien nola ingo jeun gauzo xeanak. Gexen haikean, irugarrengo akatsa izango litzeke materialak ez ezautzie. Material piloa azke dugu egizan sukaldietan, baina, itzengo dugu, gexena ikuste jaun hiru materialitaz. Izango zira, laminatuek, lakatuek eta egurrek. Laminatu azkenin da, aglomerago deme baten gainin pegaute daukeun papel bat bezala. Hemen gau ez da egurre, laminatu da baitare. Atzenin papel imitazio horiek izen leike belako lixuek kolore ezberdietan, hoi izen leike belako baitare materialen imitazio, kaso hontan egurri imitazio. Nola antzemango deu laminatu edala? Laminatu beti nola pegaute daun beti ertzetan, daude kante hau hobi hobeko txarroe, baina beti ertzetan antzemango xou dala gainetiken peauteko zehoze. Zelaka bat hartze deunin, azkenin hemen da pintxeute dago gainetiken, lakan kalidadie beti zengoa, zemat kapa dazken, pinture kapa dazkenan arabera, baina hemen ez dago juntaik, hemen dana bat daze gainetiken pintxeute dago. Zer ezberdintasun dauke deu laminatu bat eta laka baten hartin? Laka batek ematizkigu aukera geixo, bukaera hori dauke deu, atzenin ez da hola ertzik eta ez da hola kantoik. Eileikiteu baitare olako moldurak eta forma ezberdinek gaur egun hain tendentzin daudenak. Baino, gogorro beti laminatue. Kolpea betire kaskatzeko hori kalidadin arabera errezo kaskauko zaio, baino kaskatzeko betire errezo lakatue. Beti resistentio laminatue. Eta gero baiteko nuke egur naturala. Zenin laminatu bat egur naturala hartin, beti pixketan zemango dugu egitxetak erota imitazio bio dazke deula, baina egur naturalake badazke bere punto debilo guke bezala, izango litzekena egur naturala barnizaute juleiken arren, beti eukiko porosiade punto bat ez deuna eukiko laminatuen. Laugarrengo akats ohiko nahizeteana da entzimeratan. Hemen jakitsi berko genukena bateze, izango litzeke batetiken zer resistentzia duken raiadurata. Bateze, mozteko txuri bat imauke deu, jakitsi berko genuke resistentzi hori. Bigarrengoz, jakitsi berko genuke zemateko porosiadie dauken. Azkenin, porosiadik emanguna da mantxatzeko dauken kapazitate hori, atzenin mantxata resistentzeko. Batzu daude, bate porosiade gabe eta ebestatzu gutxi eukiarrenek, ero beti, batez espeziakin eta olako gauzekin ibiltzen emeak gero mantxio pixke gera uitea eta zaio datatzeko. Naturaletan, beti galde berdeuna da, porosidade hori kentzeko, tratamentu ibal dauke ben. Eta gero, beroa zemateko resistentzia dauke ben baitare. Haue jakin da, jakingo dugu más o menos, guri zein dan egokin etortzakun entzimeria. Ta bosgarrengo eta atzenengo akatsik ohiko nahizetea elektrogaiuk aukeratzeakuen. Ze jendik normalien nahi izeteu, ez onena eta ez txarrena, erdibitxerteko bat eta listo. Ta honek ez dauke zentzuik. Ze azkenin pentsau berdena da elektrogailu bakoitzen nola ere behiko deu. Ta horren arabera erabakiko deu ze kalidadetako berdeun. Ze adibidez nik erosketak itxatut aztin behin, friorifikun ona berkot. Kambio nik itxe bat imat, jutean ez karnizeire egunerokotasun baten, ez dut berko kriston friorifiko ukitzie. Orduan, erabaki berdeu, labie mikrodonza erabiltze deunan arabera, ze kalidadetako berdeun, eta ez erdibitxertekoat eta listo. Garbi geratzen aholko ekin da, zukaldin beti ez dala ez gareztine eta ez dala bakarriken estetiki behitu berditxauna. Atzenin gauze asko dezela kontuten hartu berrekuk. Eta urrengo aholku geixotako hemen ongo askotin, eta nahezuneako eskerrik asko anatiken urren arte. Hau, Pamaia eta mila esker. Urren nabak izue. Etxia himen nuo, aditu baten ajun, eta hanka sartzen badau, bestela hor gelditzeka gaina 10 urte, 15, ez dakizen bat. Aldatu gabe, bai. Aldatu gabe. Bueno, hemen, behitu, sei txura hartzen nahi da nau, ingo deuna da. Frutuak botako ditugu, pixka puskatu, bale? Bale. Eluska, hola, hartu horrela, nahazu eskokin edo golpe bat eman da. Nahezun bezala, bale? Bertan botako deu, eta hoi goxatzen deunean, gero emango deu, foa pixka botako diogu. Eta hemen ingo, eta hoi iragatzi, bale? Ja egozita dakaula, batzu ja martxan jarriko deu, salteatzeko, eta bagoaz. Gauza gutxi gehatzen zaigu ja.
bukatzia, errezeta. Bueno, eta adimen artifiziala, iritsi zaigula alde guztita, eta pentsatzen zuen arloare, bai, ezta? Gurian gaina, bai. Eta ez gutxi, ezta? Bai, nik adibidez Turkiako agentzia batein ere imagina saldu nion. Bai. Eta ja gaur egun horrekin dirua irabazten dut. Osa, dakaten ere arpegia eta nere demo batina. Eta horren bitartez iten txuste argazkiak, kanpaina ezberdinetako. Eta bai, zu igual zaude zure lanian, eta bitartean, zure irudiak bai irabazten nahi, ez? Baina bildur pixkat eman gore, bai? Zatik anaki horre hongo dia baremo batuko no arte alduten irudia eraita. Bai, hoi ondo firmatu auki bertzu baitare, azkenean zure irudia da, ez? Eta geho igual baitaren nik inguruan eukidu neska bat, bai esantzun, no, jo no lo vendo. Eta aidea erabiltzen bere irudia, oza, iaia beha maten du, mino ez da beha. Oza, modifikazio txiki batekin, ez? Eta ezin dezu esan zuzeala, zeatik azkenean nola aldatu duen, jope. Bai. Pero bildurra eman dugolako gauzak bai, ez da? Bai, gaina... Eta argazki zesiluak eta gauzak eta asko aldatuko zian, ez da? Pila bat. Esan dezun bezala, bialtzeizu eta zubot argazkia eta zukin eta bidaldu. Eta azkenean behik gero, erretokiakin, ja... Bai, eta gero, badaude markak, igual, pagina hundiak bertan, argazkilariak bertan ez txustena erabiltzen. Osa, zu sartzen zea modelo bezala, juten zea aldatzen estilista batekin, sartzen zea makinan barrenean, makinan aurrian dakazu tablet bat, esateizu nola muitzen. Postura aldatu eta bestia egin da. Jartzizu pantalla berdia dakanean, atea eta jazta, argazkilaria etzu ber. Baina hori, pixkatu guen bodetan da idean bezala argazkiak egiteko lagunekin guen bat hola, bestia hola, bestia hola. Bai, antzekoa, minio makina erraldoi batian. Ai, ama. Bai, eta hurrengo egunean ja webian daude argazkiak, así que... Egun baten, ja, seguru ordenadore batetik pasatzen diala, Oida, nola gaur egun konsumoa konstantia den eta horren beste berdun gizarteak, bakizu. Ai, ama. Eta, hau guztia, zuk gaztetatik anbazenekin ja modelo izango zinala, o nola izan zen? Apuntaba maneras, bai. Osa, nik orduak pasatxut, izpiluan aurrean, arpegia jartzen, hola postureatzen, increíble, txiki-txikitatikan. Gero egia da, nire amai asko gustatu izan jola mundu hau, eta uste dela nire amak etzun euki ametsa, ni iten aina zela pizkat, ere bai, ez? Mino, bai. Claro, igual leno saio zan, ez dakit oso selektiboa zan, ez da? Oida. A ber, guaine kompetentzia erraldoia da hori, bai, ez da? Beste gauza batzuk. Bai, mina aukeran bilagoa dakazu. Zuk esan denzuna apuntadas maneras, zeiten zenun hori da nahiteko, bai zure kabuz gauza, baina gero ere bai, pentsatzen dut lekutan apuntatu, leku berezitakun, hiriburura gun bartzenuna bizitzea, azkenean urratzak eman berdia, ez da? Oida, bai, nik eukin un suertua, behin pelukeian nintzela Donostian, diseinadora batek bertzula modelo bat desfile bateako targazkitako, ju nintzen, gustatu nion, eta berekin hasi nintzen hola lanean, Yolanda Torres, dela nobian diseinatzaile bat. Eta ja, berekin hasi nintzen, geho ja munduan pizka gehiago hasi nintzen sartzen, argazkiak, hau bestia, eta ja, azkenian bukatu nun. Eta hau ikusten dan bezala, azkenian futbolisten mundua bezala, gero modelo badaba delduago, baina gero ere bai, sasoia aprobetxatu inbiar da, ez da, esatezu, hor atzetik gane badator, kriston presioa da, bai, ze urtia geho batei ez izkiote, barkatzen ez tareia, bai. Nabaitzen da, bai. Eta presio horrekin bizitzeare bai, ez ezkua, gehi, ostras, ja berandutzen nahi nau, ezakizei, nena zemen ikusten, hau bestia, psikologiko kire bai, kriston lana dakazu horratzean. Tala erresa, ez da? Bueno, hemen, itzein da, oso ondo goaz, oso ondo goaz. Pinta behintzat kristona. Pinta garra daka, bai, betu, hau, gaur rotako jau, barazkin gainea. Baina, arroz batei, pastatxo batei, arrautza pegitu batzun ondon jartzeko, nahiko izango zen. Bueno, ardo gozoa botako deu, murrizten utziko deu, eta gero ingotena da foa bota barroa. Eta hemen bero daka, zeatik foa ingo deu, vuelta eta vuelta plantxan. Hemen jarrikoet. Beitu, hemen orburuak botako ditut. Eta kardok ere bai, hola, batzu jakin saltea duta. Bueno, eta sukalde aldetik ze. Guain esan dezu etxea gueltatu, guain errez ibiliko, zea jana erik eta... Bai, minio, Bartzelonan, ze prestatzen zenun? Erfraierren, zea banan, ze...
Airfryerrekin dena. Airfryerrekin dena? Bai. Osa, labe txiki hori, ez da? Hoi da. Airfryerrekin, da ze prestatzen zenun bertan? Danetikan? Bai, egia zan bai, Osea, Instagrametikan hola ikusi reelsen bat, eta zan, pues bitu hau zengo dut. Igual inbedez un modelo air fryer, Ni zukalatzen, ez. Aritua zehala, ez da, ez? Ez. Bueno, hemen hori da, meneo bat horrein. Hoi da. Osondo. Etxian daka suertia aitan eskakin, aitan eskak bai zukaldatzen dula ondo, pero geho anai aitatani ez gauza bilak egia zan. Ez. Bueno, baino, a ber, air fryer nik esaten detena, hori azkenian, labe txiki bat bezala da. Labe txiki bat da, eta hori da, bakarri bizizenean, labe guztia piztu baino askotan ondo etortzea, ez da? Bai. A ber, honi, vuelta batzuk eman. Oh, zei txurak handa honeria. Hola, gutxikin, gauza agarrein deu. Neuko barazkek, haure, markatu da, bakizu noizitean, betu, plantxa jartzezu. Vale. Eta bihatza olaitezunean, da, ja barrua berotzen danian, hau ja, listo dakao. Beitu, emelako, makiltxon azpin, okerra, koipek areak ajun, eta gaununtzeko goian gelditzeko. Epa, iesa ihun ba, hemen. Vale, hori ondo. Bueno, hau hartuko hemen utziko deu, biago gire barroa. Eta, dana prest da gaunez, a ber, gaurko platera eratzen denunako, nik nahet, hola, argazki txukun bat. A ber, hemen daga telefonua. A ver, nola inbiar da, dotore jartzeko, a ver, zu nola inbiar, lehenengo beti perspektiba da, bueno, lehena, askazala zu, ezela, ni txukun zaituz, baino ez margotu. Beti perspektiba da, inoizola, beti goti bera? Hoi da. Epa. Hoi da, eta hemen kusten zu, hartzen zola, eta serio arpegiak. Beti, tente zantzino, tente eta hola. Eta geho, truko hon bat da, Bai. hau disimulatzeko, Bai, paparra mingaina zapaian jartzia. Benetan? Bai, pia ditu. Eta txikitu iteu hau. Hoi da, bai, moira ditu. Epa, a ber, Arraka, ona. Txerreke txarraka. Eta geho, hoi da, selfie bat iteko. Hoi da, selfie bat. Gorputz guztikoa nahi deunian, ja tripa sartu, bularra gatea, ordanetik inbiarko ere bai, ez da? Beti izaten da baitare alde batea bota, kadera. Alde batea bota? Bai. Gehi estilizatzeko. Eta hori adibidez, alde batea eta nizena, mamona, eroitzen nahi naizela Joanka bat aurrea behira eta bestea kanpoak, hola. Bat kanpoak bestia honea. Hola. Errain berde bat. Bueno, baineko plateran bila, A ber, ondo, hau hemen txe. Vale, eta gero bada hori bai hola bizkarrakin, fotokoletan, jende hola jartzen dala, eta hori ze. Bai, jende asko baitare hola jartzen dena ipurdia atatzeko, o azkenean nahi du Gero bakoitzare jakin behar du bere puntxu fuertean nun dakan, ez da? Zein den, hori da. Zein den, da zer, tapatu eta zer tapatu. Eta partidu batea, hori baitare, bai, oso garrantzitsua dela. Ona, zu bakazu puntu fuerten bat esatezuna, o dana ondo? Nei abdomena, bai. Abdominalako la markatu atxu eta abdomena nei da gehien gustatzen. Eta horren truko gehiena zer da, ariketazko behar dela, no? Bai, nik hastian 3 aldiz. Oire, tableta txokolate egnora gatun tableta. Oira, pues, urtuak dozte, mino landuak baitare. Ai, ama. Bai, ni hastian 3tan 1000 abdominal iten txuten trenetan. Benetan? Bai. Ai, ama. 3000 minimo, bai. Ai, ama. Hoi ni bakat lagun ematiteuna, baina igual hola, igual. Bai, ez? Atxizla, mar. 3000 abdominal, Bai, 1000 eta, bai. Hola, etorreko nintzen. Lanea, okertuta. Bizi hartzen zu, bai. Ai, ama. Bueno, hemen txein behar deuna da, plateraratu. Gatza puntxua gota jotonei, esan duen bezala, buen kezka dakat. Ez dakit hau, oetxo bajarri edo gainen jarri. Egin usteet, oetxo bajarriko jotela. Bai, ez? Nola geho foatxua dakan gainen jartzeko, kontraste pixkatiteko. Orduan, lehen da biziko tabi. Ateako deuna da. Hemen, indeun nasketa honen. Oetxo bajarriko jau platerai. Horrela. Ondo. Bueno, eta gero, jana esan dezure bai, zaitu behar zela txokolate pizka, baina nik pentsatzen ze barazki, arraia, aragi, danetikan jatezu, Danetikan jatezu, ezta? Bai, jale hona naz. Lehenoen nintzen horren beste, Bartzelonen ikasi dude etxo tomatia jaten. Bai, Bai, tomatia etzen bate gustatzen. Han pantumakakin no me quedo. Ona. Pantumak alioli, ondo. Bueno, mentxe horrela. Txura hona atea du bai. Hor burutxoa jarriko jaure bai hemen. Vale.
Eta, guain, hoi gutxi balitz, hemen foatxo jarriko deu. Gainen, horrela. Txak. Eta horrengo jauna da. Piperra hotza bota. Piskat, bale, gatza potolua. Eta Eluska, eskerrik asko. Bai, zehazue. Etortzeagatik, plazerra handi bat izan da. Hemen ibertenak gure arginaotarren lana hauxe daita esate izai despistatu jarri peresila da nahi, Horre jaten eman diguta guri. Orduan guain, hemen, heldu. Hau irudia. Heldu. Selfie-an bilan joa, bese musateatzen zaigun. A ber, nola esan dezu, errepikatu mesedez? Goitikan. Goitikan, bale? Eta mingañan trukoa. Hau, zopaia gora, kopetak egin ezeak utzea, etxi horrela. Bale, gu listo gaude launak. Eskerrik asko horreteatik, eta hemen txegil ditzegea, hau xegaten. Eta eskerrik asko zuri, eta jarraitu hor, puri-puri jan. Eskerrik asko. Agur. Agur.